lagunok, ongi etorri txorienera, asteari bukaera ematera, zerekin, famatuen bideoekin, eta egun berezi batekin, ze bihar Patrizia Vitaliren urtebetetzea dira, eta berari gehien gustatzen zaiona txokolate zuria danez. Vitali... Hau ez dagoen, espero! Makillajean egon ganean, hemen egon gara danak. Eta nun eskuta aukuta ez da gizar da. Hor, ez da gora iniz behitzen. Hor, ez da esan dut. Hemen, esan dut, igual lapikuen bat erartzen da. Hor behian ez da hor sopletia eta hor zigarri gazan. Eskerrik asko, bueno, ez da esaten dauen lehen hau putze itxia sortetxara ematen dauela, beraz? Zaile? Bai, bakera argizari jakin beteko diatzutan, Zorionak bete! Bueno. Hogeita amabost urte dizan. Bitu, pentsau. Urtarri arte oporrak emongo dutzuaz. Hala. Eta hemendik aurrera grapa botako dituzte bestatu. Guk oporrak hartuko ditugu. Hala, merezi ditugu lako. Gaur ostirala da, esan bezala, eta bideoa daukago, bakizue guk ostiraletan famatuen bideoak eskatzen ditugula, eta beraiek egiten digute, berai eskariak, ez? Eta oingoan, txurienen egon zen bere garaian, eskubaloi jokalaria, aizkolaria, zabaten bideo bat daukagu hor, eta, abertze eskatzen digun, kirolari batek, imaginatzen dugu, ez? Kaixo, lehenik eta behin, agur bero bat, nire txakurra eta nire parte txorieneko talde guztiari. Eta kirolari bezala nik asko jatet bai pasta eta bai oilaskoare. Orduan, hortxe zuen erronka, ea oilasko eta pastakin plater bat ite zuten, pixka bat guri harritzeko modukoa, gero guk etxen probatzeko. Besarkada handi bat, ondo izan, jo... Agur! Agur bat! Guk esaten dagoenien, ez da txakurrak eta berak? Ez, aizkorak eta berak. Orduan, zuk pentsau, norbaitek aizkora batek horan daukala, zerbait eskatzen dizunean, bai ero bai, kasu inbertsaio. Bale. Eta txakurrakin be bai, hau bada, holako jaki tipiko bat, oso kirolariena, pasta, olako hidrato bat, eta nik ingo gana pasta azkenean oiasko eta barrengorriekin ingo dut. Olako saltza harin bat dena ekarri dut olan aldala, koipe gutxi erabilita eta olan, hemen esne gain ekarri beharrean ekarri dut, esne lurrundua ekarri dut, gero esnea gainkabetua ekarri dut, eta barazkiak, hidratuak eta proteinak izango dituen olako plater bat egingo du. Ordan, hau da, nire proposamena zabaten dako. Bitelik zer ingo dio bere eskaeratik tiraka. Berdina. Berak esan zuen pasta oiaskuak inera, kaso inbiotz hau. Nik restan motzien zuk ingo zu bertxio osasuntxua, eta nik ingot bertxio, apotxo bat, loditxua hau, ezen eriak bauka esne gaina, bauka gurina, beraz, karbohidratoak izango ditu, proteina ebai, baina nereak aukiko dau, gantza. Oso, behar da? Beharrezkoa dala, bai. Bai kirolariek eta bai kirol ez duten iten gantza behar dugu, gizakiak gantza behar du. Egia da, kalitatezko gantzak eta behar dira, eta horrek oliba, intxaurrak, fruto lehorrak, aguakatea, arrai urdinak... Nik ekarriot ez negaino eta gurine, baina horrek ere behar ditugu. Noixa behin, horrek behar ditugu, Patri, behar ditugu. Baita, zenbat urte, 30? Ja? Nik 35, xabateko 37. Osea, gaur, bihartik aurrera gertu zaude 40tik, 30tik baino. Jolan ez dut pentsau zigor, eskerrik asko. Hori txara. Bai, ez, hombre. Lagunok, ditzagun kontuak eta az gaitezen lanean, eta lehen errezeta horrela jungo da. Oiaskoa pusketatan moztu, gatza eta piperbeltza bota, eta gorritu ingo du sartain batean. Atera, eta hor bertan, baratxuriak eta tipula erregosten jarriko ditu. Bitartean, barrengorriak laurden eta moztu, eta hauek ere lapiko da. 5 minutuz utzi erregosten, da oiasko pusketak sartuko ditu. Oiasko erdi inda dagoenean, pesto gaituko diogu, esne lurrundua eta esnea. Bitartean, pasta egosi, pastako egosketako urpixka bat oiaskoari gehitu, eta makarroiak bertan gehituko ditu. Irakinaldi bat eman, perresila eta gazta birrindua gainetik bota, eta zerbitzatu. Orduan, italiarra baina, pestoa izango duenez, perresila botako dio gainetik, eta hau zan, zapore ezberdin bat ematearren, bestale tomata saltza egin alduzue, hau zan zerbait ezberdin egitearren. Orduan izango duena hori, osagai nagusiak izango dira, pasta, oiasko eta barrengorriak, eta hasiko gara, oiasko iztar batzu dauzkat hemen, azalak kendu dira baita, eta hauek ingo ditu dana, baina zur ez dit kendu ingo ditut, eta hauek jango moztuko ditut, hemen bi aukera daukagu, makarroiak eraberiko ditugunez honek loditxoak,
honei, gero pusketa barruan sartzea nahi badugu, txiki moztu beharko genuke. Baina, bueno, ni nahi ditut, ataltxoak moztuko ditutolan, barruan sartzekoak ez. Barruan sartzekoak ez. Saltza sartuko da, hori da, eta sarraiskakin janbi dugunez, hartuko dugu, oiazko zatitxo bat, eta pasta zatitxo bat aldi berian, eta holan dana batera. Hori da. Eta hemen, harakinei eskatu, saltzen dute, oiazko paparra nahi baduzue, bakizue inalduzuela, ni holako samurra behi iruditzen zait, beti oiazko izterra, eta orduan hemen daukat, azal gabe, ezurrak enduko jo, ezur honekin nahi izan ezkero gero, salda bat egin, gorde, saldatarako, baina guk gaur, ezerrez. Hartu, eta hau, kampu. Listo. Betxu oso goxo. Eta egisa da, kirolarixak eta, nik egisa bentzotela, arroza eta goiaskoa, ez hori da, broma tipikoa ez, honek goiaskoa eta arroza jaten dago egunero. Baina, pasta egia da, karbohidrato oso ona dela, eta kirolarixen munduan, oso erabilia. Beraz, egisa da, pasta finduak ez daukala igual osperik onena, ez? Edo jendeak pentsatzen dago, honek, igual pasta jaten dago egunero, ezkenean karbohidrato bat da, guk ogisa jaten dugu egunero, italerrek pasta jaten dago egunero, eta osasuntxua izan daike, lagungarrixen arabera. Kasunetan, oiaskua, barrengorrixak, eta barazkixak, beraz. Eta pastak eta pasta daudela. Badaude kalitatezko pasta oso ona daude, eta hoiekin, dena bezala, neurrian hartu behar da, eta garai batean egia, pasta zan gehiago, zelen beti, kirolaia, makarroia, nik, goratzen naiz, 14 urtekin da hori, Durangoko taldean zinitzenen, kulturaldian, hor gomendatzen ziguten, partiduan egunean, arratzaldetan izaten genduenean, espagetiak jate, orduan zan, espagetiak jatea tomatearekin, eta orduan guretzako zan, sakratua. Larun batean gero partidua genukenez, espagetiak jaten genituen. Eta gero bai egia da nik, niri hobeto juten zait arroza, eta gero arroza gehian bat lehortu itzen zaituelako, eta kompetizio garaien ez zaigu interesatzen, komunera gute. Osa, gorputzak hobeto onartze dutzulako arroza pasta baino. Ez bai, eta gero, hortaz gain, arrozak lehortu itzen zaituela. Eta nahi du lehor egotia, kompetizio egunean, batez ere, bizikletan 5-6 ordu iten duenak, ez juteko komune. Hori da, orduan behar be, batzuk esan dut, barazkiekin eta neurrian ibili behar da. Hori da. Eta, pastak eta pastak dauz, ez bakarrik kalitate kontuan, baizik eta nutrizio kontutan be bai. Zeba dauz, pasta txurixak, gaur erabiliko dugunak, zigorrek pasta lehor txurixa erabiliko dau, kalitate honezkoa, eta nik pasta freskoa gerorako, baina, euskau integralak, euskau lekaliekin egin jakoak, txitxirioekin, dilista gorriekin, eta, euskau bai, zu kontxa esan dauzunean, aipatu dauzunan, arroza ondo joaten jatzula, badauz, arrozakin egin dako pastak be bai. Beraz... Zeliako endako gainera, behiratuta gaur egun, eskaintza zabala dago. Jende horren dako, ez da bakarrik ematen dizuen energiatik eta baizik eta, jende bat glutenik ezin duena jak, eta horren dako, pasta ezberdina dauzkagu. Beraz, pasta mundu bat da, baina ez da berdina, lasaina bat, lau gaztakin eta txoixuakin, edo arroz pasta bat, barazkiekin ondo salteatuta, barazkipia batekin, eta holan haragi lehun batekin, lagungarri bezala. Beraz, nik uste dut, xabatola izola kirolarixa izan da, bixak hartuko ditxula, bat kompetizioa baino lehenau, eta besteak kompetizioa, ostia. Eta daude kompetizio, eta daude kirole eta kirola, eta xabaten kirolean indarra eta pisu pizkat behar da, aizkorari indarra emateko. Eta ez da bardina, berreta 2 kilometro korrik egin behar duen, txirrindulari bat hilarra egon behar dela, ero harri jasotzaile bat, herri kiroletan hiltzen den jendia, horrek indarra behar dute eta muskulua behar dute. Eta hori janin behar dute. Eta misterio ikor. Xabat Ola Izola, Zarauztarra, 1988an jaioa, beraz, nik baino 2 urte gehiago dauka, Xabatek. Eta, kirolarixa, bera ibilida eskubaloi munduan Zarautzeko Aminabar taldean, golegile nagusia izan zen talde horretan, eta gero, herri kiroletan be bai, amorratua, eribilida, harri jasotzaile bezala, eta ontxe, aizkorakin dabil. Eta gainera, komunikatzailea be bai, saio desberdinetan egon da. Txorienen izan zen, Patri? Txorienen bai. Eta hitz egiten da jatorra eta oso ondo. Ikusten jako behixuan, etxeako mugukua. Urrutura joan gabe saioan parte hartu zauen, eta bertan, bertako saioa da,
elkarrizketak eta inguruko lan paisaiak deskribatzen, eta bere zenidedan, zarautzeko beste harri jasotzaileekin, saio honetan bere zenidedan Mikel Lopetegi Urra, harri jasotzaileekin, joeten da holan, elkarrizketa bat eitzen pasio bat ematen dauen bitartean, eta benetan politxa da, eta, ikusten duzu, danatarako balixoa mutilonek. Kirolandako, komunikatzeko, eta ez dakik kosinan zelan ibiliko da, baina, jatun hona dala, behintzat, seguro ondo, ustot bakigula. Eta gainera, ekintzailea bai. Hori bai. Bai, sortu dau, sustraia kirol ekitaldiak, bai. Azkenean, herri kirolak edo kirol probak, putxo bat berritzeko, eta jende gaztia hurbiltzeko herrixetako plazatara, eta itxeko beste modu dinamiko, askar baten, eta holako, behar da, horre, eta badago, jente gaztea, lehen egia da, etortzen zienak herri kiroletara, batez aizkora, eta holako gauza teknikoa, izaten zen jentea baserrian bizitzana, eta aizkoran munduarekin, herri lan horiekin harremana zeukanik, zeukatenak. Eta gaur egun ikusten da jendea, inungo harremanik ez dutena, holako, ez da baserriarekin ez aizkora sekul ez dutenak ikutu ez ezer, bari direla animatzen, herri kiroletara eta segan eta holanda, hor egia da teknikak asko balio, baina entrenamenduarekin, orduak sartzearekin eta hori, lortzen dala, eta gero eta gehiago, jende gazte gehiago ikusten ari gara, eta politxa dala, olako disziplinetan da politxa dala ikustia. Ni algortan izango dute crossfita, eta hor crossfitan da bien jendia bai, animatzen da ointxe herri kiroletara, eta politxa da, jendia kirola ikustiak gustatzen jako jendia, gero crossfit games honek itxen dituztenean, jende pila bat urbiltzen da. Eta zeratxik ez dugu berdina itxen. Crossfiteko, ez que ez dut ikusi sekula. Zelan dien, zer riten da bero, zer da? Hau, xabaten kirol herri txapelketan bezala da. Dauz, disiplina desberdinak, batzu die emakumeak eta gizonak batera, beste batzu die taldian, beste batzu die individualak, eta die proba desberdinak oso askarrak, ikusgarrixak dienak. Beraz, jendia hor geratzen da, animatzera. Zer da, pisu altzatu, ez da, soka batetik gora, hori crossfiteken ez crossfiteken. Danetati dau, proba desberdina die, pisu hau, ez dakit, hogei aldiz altzatu, gero hortik, enbiazu korrika daulako zirkuito bat. Bale. Horre dira, traktorian gurpiak eta moitzet dituztenak, horre dira, ez? Horrek. Animoko gara, zutan ni apuntatzera. Horre gurpila ni baino, dixo bat. Nik ikusten joan, ni hor barruan sartolko nintzaketa, aldapa batetik bera bota. Hori guai, olako baten barruan hartuta. Bueno, gorritu ditugu parkatu, Patri? Hemen, oiaskoa gorritu, txikitu dut baratxuria, eta oin kipularekin noa. Eta hemen, erragozingo ditugu, 3-4 minutu. Bien bitartean, jungo naizena da, gure txampiñoiak, laurdenetan, xerratan, bakoitzan nahi duen moduan, moster. Eta gero, hauek, paparazkiekin batera, erregoziko ditugu. Oso ondo. Eta olako ekitaldixetan, herri probak eta herri kirolak itzen diren probetan, bebai, jatze dituzte food truckak. Ja, saltxitxautuak, honek olako furgonetak, janarixa zerbitzatzen dituztenak, zigorre gainera baki hortan, aditua da, karabana saioa izan zan, futraka, furgonetan, bai. Alakoa dire. Kozinatu eta furgonetan nahi buruan zan, bai. Bai, ez? Eta azkenean gainera, kaleko janarixa edo olako gurpiltxotan janarixa saltzia, ez da gauza bat modernua. Ja, da, aintzinati datorren gauza bada. Nik enak isenik pentsatzen aben, Amerikarrek asmatu zabien zehose izango zala, eta gero guk honen, onartu ingo ginula. Baina ez, Europan sortua da, erromatarren garaian. Hor, Pompeiara erojun behar da, ez, Patri? Nola da? Ni udan egointzen Napolesen, eta hor, ingauen olako eskursio bat Pompeian, eta hor, ikusten da olako gurpiltxo bat, nun, jende langileantzat saltzen zien olako janari askarrak eta merkiak, eurak ero, hobeto lan eitzeko. Karro batian, zegoen? Bai, olako gurpiltxo batzutan, orduan, karo, zu gurpiltxoa mugitzen zoizen, gaur egungo food truckak, baina, estilo, aintzinako estilora. Bai, baina ez da gauza bat olan modernua da, urtietan izan da, langile klasean zat, elementu garrantzitsu bat. Eta gero kontzeptuak, hemen zauen olako jauzi handi bat, 1866an, Charles Goodnight, Texaseko
abeltzainakin, eta berak sortu zauen, lehenengo food trucka edo lehenengo food truck modernoa ezagutzen dana. Eta deitzu zotzan, Chuck Wagon. Itzulita? Chuck Wagon. Wagon da bagoia, eta Chuck, bere izena edo izan ozan. Txaken bagoia, alegia. Txaken bagoia, bai. Bueno, hori, Arrasaten bai, bauka, Arrasate Bergara hor San Prudentzioko rotondan. Bueno, hor, urrutira joan barik, Arrasate Bergara da Oñati artean San Prudentzioko rotondan, bada autobus bat, San Prudentzioko kafetegia, futrak bat dala. Txorienen izan ziren, nola ditzen? Era txoriene bai futrak bat da, ez? Trak. Bueno, hau kargatu alda, horrela ekarri zuten, ez? Hau, nien itzan, baina... Zagit, hemen sarragoa direnak, urko eta xer eta honek jakingo eta gian kamioi baten ekarri zuten, bueno, suposatzen du kamioi baten ekarri zutela, ziur. Ez, hau montatu hemen, etzan montatu. Hau zan, ulan, gurpila jarri barrizkio hau, eta Bizkai aldera eraman behar du, katxarro. Ibintari aldo guin, ez? Bai. Baina beti, Durangalde ingurua oso polita dala, mendilla, itxasoa. Uribe kostan. Lekitxora lantzien behin jungo gara, Igeldon behin godu geldialdotxo bat, eta... Getxon, Uribe kostan, soplana inguruan. Ale, venga, ekipo june botatzen instantzia, bakoitza bere etxean ingurua esan nundan, eta... Bueno, konta berrez eta zelan da. Hemen, ez, Baratxuria eta Kipula, erregosten. Doin ingo ditugu, esan dakoa, gure barren gorriak, txampiñoiak, laurdenetan moztuko ditut, eta hauek ere, barrura. Oso ondo. Eta gero food truckekin, innovazioa etorri zen, izotzakin eta izoskiekin. Hori, pelikulak ikusi ditugunean, hor entzuten da, ez? Olako kamioitxuak eta hurbiltzen zirenean, olako herri Ameriketako herrixetara, heltzen zirenean, olako izoski kamioiak nik. Hor, akordatzen az, joaten ginean landako urtegira, basagoela olako kamioitxu bat izoskixekin. Udan beti goten da. Eta nik txikitan bai, ez zien olan telebistan ikusten garen pelikulak, baina basauzkaun gure izoski kamioitxuak. Eta Oscar Mayerrek, saltxitxako enpresa honek, asmatu zen 1926an olako saltxitxa erraldoi bat. Bai, ez dakit irudia jarri aldan, nik uste dut horregatik gaur egun guk saltxitxa autoa, gure kuadarian beti izan da, saltxitxa autoa. Eta egia da, ikusten bauzue, ze ibilgailu zan, saltxitxa baten forman zeukan, noski, Oscar Malako enpresa batek zer ingo du, ez? Baina hortik dator saltxitxa autoa, ziur? Marketingetik, bada zehose, egisa da, eurentzako merkia zala, saltxitxak bai, zehose erreixaia egositxa datozenak, da bakarrik beroaldi bat eman bihakenak, eta, bazan, marketing kontutik eta zehose erreixa itxeko. Beraz, hortan bihurtu ziren oso famatuak. Eta gaur egun, ez dakit hortik etorriko dan saltxitxautoan kontzeptua, baina egisa da, gure herriko festetan ezin diela inoiz falta saltxitxautoak. Guretako, Arrasate inguruan, gu deitza hotzago, txerri burgerrak. Baita, ze normalean egia da saltxitxak, hemen ez da inbeste jentia saltxitxana. Ez. Olakotan gehiago izan. Patata frikituak. Hamburguesak egoten dira askotan. Gero, patata frikituak. Ogita artekoak betikoak, solomua, irugiarra eta olakoak. Eta batek hartzen ditu, saltza geixau patata baino. Gero ikusten dozu, goixeko ordu txikitan, zure klasian ibilitakoak, patata frikituak, eta hor da, mahonesa potia da, kristoneko baineri horan maionesakin da patatak, igual azpixan egongo da patataren bat. Baina horrek ematen dizu sabelean olako babes geruza bat, Patri. Horrek ematen, gero, urrengo unian altzatzen zara berri. Pixamona barik. Pixamonika, bai. Bueno, eta behin betiko buma, elduzan 2008an, krisi ekonomikoarekin batera, azkenean, jatetxe batek zitxun kostuak, haundixauak ziren, eta jendia, azizan, kontzeptu berri zen bila, putxo bat, merkiauak zienak edo errexauak, ez? Orduan, hor biozu, zu, eta igual, bikotia, kamioitxo bat, jatetxe baten ordez, eta janadixabe bai, zehoza, azkarraua eta merkiaua. Beraz, hor kontzeptuak egin zauen, estanda,
Eta, egia da, nik Euskal Herrixan bakarrik jaixetan eta ikuste ditxu dela, bai, festivaletan... Hori da, olako... Festivaletan egunian zira, asokak ero goten direnean da olakoetan, baina berdin, ez dakit, egoten dio inerri askotan, erropa merkeen asoka ez dakit zer, eta horietan bai goten dio, olako bi postu bat, kafean baita ere, eta olakoa beste bat, janari olako, ezberdina gainera, eta horietan ikusten da. Horietan ikusten da, geroz eta gehiago, baina adibidez, Estatu Batuetan kontzeptua food truckana bai dala, ez dakit, Donostin erdigunean, da zu altzarela mugitxu, betxu, gaur hemen nau, bisa arazpetxin, da etzi hemen, da mugitzen zaiz, baina Euskal Herrixan beste baimen mota batzu dauz, eta zu ezin zara, hori, taberna ibiltari bezala mugitxu, baimenik gabe, horregatxik gu hemen Euskal Herriko legedia mugatzen da gehiago, ekitaldixetara. Baina bai, ez dakit, niri kontzertu da pentzen da, politxa. Aukera, nik dakit lagun batena, alokatu zuela, aukera dago, lako furgoneta bate alokatzeko, eta zu nahi baduzu ez dakit, herriko jaia direla, eta dirutxo bat da nahi duzula. Ez, zu baimenak eskatzen dituzu daletxean, nahi duzula montatu olako zerbait, eta aukera dago, herriosan dago tipo bat, alokatzen ditula olako biru furgoneta euskala, eta denakin, bere sukalde txoarekin, oskailua daukala eta hori, eta bueno, norbaitei, otutzen bazaio, ero urte, ez festa zerbait berezia, ero jaunartze bat, zerbait nahi duela etxian muntatu, olako katxarro bat ere, badago alokatzea. Bueno, hemen Patri, barrengorria gorritu ditugu pixka bat, oiazkoa barrura, eta pastaren potoa, kalitatezko pasta normalean denbora behar izaten du egosteko. 13 minutu jartzen zizkian ez, ura irakiten jarri dut, ontsa hasiko ala, tope, gatza, desente, eta pasta egosten jarriko dut. Bien bitartean jongo naizena da, perresilla txikitzen, behar dudala gerorako, eta ero hemen izango da hori, pestoa gehitu horrek emango dio, hortaztuna eta zaporia honi, eta gero, esne gaina dela, esne lurrundua, bakizu dela, uneko 60 kentzen diotena likidoa esne bat izaten da, eta geratzen da, esne kondentzatu ez, ez emozionatu, da, azukre gabe berdina, azkenen. Eta, batzuk erabiltzen dute esne gainaren ordezko osasuntxu bezala. Bai. Eta, pestoak nortasuna eta zaporia ez gain emangotza gantza. Azkenean pestoan osagai nagusi, badie fruitu lehorrak, oliba olioa eta gazta, albaka nola ez. Baina badie, beraz, horrek emangotza bebai puntu krematxua eta oso goxua gure saltzai. Zigor, guk Euskal Herrixan badukau, gurpiletan ez datoz postutxoak dira, baina ibiltariak taloenak. Eta ontsa segitxuan aukiko ditxigunak gure Euskal Herriko herri desberdinetan. Igandean edo arrasaten astelenean. Astelenean, hori da. Jendia jongo da, arrasatera ajiakin. Igandeko ajiakin, Santo Tomasetara ajiakin zen. Ez dakit jendiak itxen da benolan doblete. Baina... Batek bai. Bai, zupentzata oso baiet. Baina, Euskal Herrixan egisa da, abenduak 21 ospatzen dela Santo Tomasetako asoka, Bilbon, Donostin, eta beste hainbat herritan, Azpeitxin, Lekeition, Errentedin, Irunen, da herri desberdinetan, eta hori da tradizio bat, ze lehen, nekazarixak, eta abeltzainak, eta baserriko jendia, joaten zan, ordaintzera maizterrei, euren urteko dirua. Baserrian alokairua, lurrak ustiatzen zituzten lurren dirua, eta bidai aprobetxatzen zabien ez, baserritxik irira edo herrixetara geisten, baina, sokatxo bat jartzen zabien euren produktuak saltzeko, ez? Eta aprobetxatzeko, egun horrek. Orduan, horregatxik ospatzen da Santo Tomasak. Eta arrasaten, ez da itzegatxik, baina 22 ospatzen dira. Eta guretako dira, ez da Santo Tomas, da Santa Masa. Eta, nitxen da, gure txerrixan sosketa, isa da, soka tradizionala dela, politxa, taluak, tabernetan txistorra jatzen dauet doainik. Arrasateko Santa Masak, netako die? A ber, errepikatu hori, mesez? Ja, eske ontsa jendia bestela, ezin dut publizidade asko egin, ze bestela jendia etorri ingo da, geixau da, geixau. Baina, hori da helburua, beraz, etorri zaitxez ez, jai politxa da, danik jendiak, ez eta nian, nire jai gustokoena da, Bilboko Santo Tomasak. Nintzen behin da, ambientia bada, hau da, haren alien da, elkartzen da jendia, baina hori da, ez dielako arrasaten sekula izan.
Ze arrasaten, benetan, arrasateko Santa Masaria... Bai, ez, jarri dugu publizidadian karteltxoa, eta hori... Arrasateko udaletxea. A ber, nik onartzen dut, ia ze honintzela aurreneko aldia Santa Masetan. Nira makinako zinen, gainera. Oso giro ona, baina baita ere oso ondo pasada izan dut, Donostikoetan, baita ere oso ondo pasada izan dut, Bilbokoetan. Baina, bueno, egia da herri txikietakoak eta beste sakoa daukatela. Giro herrikoia gehiago da. Giro herrikoia, da nirik geixen gustatzen gatena gainera, Santo Tomasena, dala egunian ziar ospatzen den jai, niri pila gustatzen da. Hori da ginen gora zoa zelako. Bai. Bai, lehen guk bakarrik hauetan ateatzen ginen Bilbon, eta gero inazigara esaten, bai, eguneko girua ze politxa da, gero, amarretan etxea zuaz, da horrengo egunean fenomeno zata. Hori da, adina kontra. Bixaren biotalako 35, ez? Bai, horti doa gutxi gero era. Bueno. Errealitatea kostika da bat eman duzu. Zegorran. Pesto saltza. Vale. Koiarraka da bat, hemen, beldur gabe. Venga. Gero, hau ondo naziko pixkat, eta esne lurrundua, eta esne pixka bat harintzeko gehien bat, Ez diot, lodiegia ez du nahi, uste. Eta hemen, ez daukazue esne lurrundua ez erotu, Xabat, esne gainatxean izango zu, erosteko erraxagoa da, Hala ere, esne lurrundua ja gaur egun saltzen dute. Bai, edo zen lekutan. Supermerkatuetan bintzat bai denetan, eta bestela ere, errez asko aurkituko zu. Bueno, honei, egurra, esne pixkat, eta gero ikusiko dut, lodiegia ero badau, sekondutan izan, hemengo ur pixkat ere botako dugu. Hori da, gero gaztak bebai emongotza lodiera puntu bat, eta bueno, goxo izango da. Eguneko jaixak ospatzeko bebai, igual ja, ni guraso izan minazen ontan da, zuia, zaren ontan, umientzako bebai egun politxa dela, azkenean, eurentzako bebai, itxe itxuste jolasak, tailerrak, animalixak ikustia bebai umiei gustatzen jake, artizau ferixetara eta urbiltzia, hor saltze itxuste, artizauak dien ontan, negurezko jostaiuak, politxak, eta, ez dakit. Bai, urrengo hori izaten da txikitan. Gero nera betan tokatzen zaie, taloak txistorrero zerbait saltzea ikasbideirako, eta urrengo fasea da, ezautzen dute. Eta behitxu, eta gurasuek hor, erakusten daula konpromesua zigor. Ze, egoten da, gure ikastolako arizmendiko ikasliek itxen dauen taluak, dirua biltzeko, eta gero etortzen dira, arbizuko talo egileak, eta horrek, taloak onak, seguk itxen gauen olako argamasa batzuk. Eta gurasuek, non itxen zauen hilara, euren semealaben edo euren lagunen semealaben hilara. Horri deitzen zaio militantzia, Patri, eta egin behar izaten da. Zenbat talo gordin jan ete ditugu guk, lodi deloia gor barrodi ezazuzun, eta ze honna da, barrukoa jan eta martxa. Eta gero datoz, profesionalak, eta nik aitortu bihotzut, gaur egun, nik nera be asko ditut ezagutzen handeokan. Eta nik joatenaz, arbizuko talo postura. Beti dago norbait arraroa da. Norbait beti dago, baina egia da, eta hemendik. Zu klasikoa zara, zegor, zu zara txistorrana, edo gustatzen atzolan, irugiarra, gazta, txokolatia... Txokolatia ez? Osa, irugiar salia banaiz, gustatzen zait, eta normalian, inoiz, ez dela txistorra, baina gazta be, nik gazta nahi dut, olan berrinduta, ero pusketa. Ni txistorra salien ez. Bueno, lagunok, Patri, uste zaun, horri horrendi falta zaizkio, 8-7 minutu. Honek ere lurrundu inbar du pixka bat, eta gero etorriko gara, pasta gainera botatzen, hor bertan ingo dudana, eta gainetik gazta, perrexia, bota, eta gozatzera eta ero aizkoran ebiltzea. Bai, inbarko zerbait. Puntuan aldauz. Eskartu imiramen bajateko. Holan? Aldente. Bueno, hoi asko alisto dugu, pasta egozi dugu, hemengo uran burdultzan dikada bat, ona bat dugu. Zone dauka, azkenean pastaren almidoia eta horre laguntzen duena ur horrek da, pasta itxasten hemen, oin saltzan. Ez que pasta zegoxua dan, nik uste mundu oso igurteko jakola pasta, ez? Nik orainkoz egia da, uste dut, ez duela inorre zautzen, egongo da, Pasta ezaiona gustatzen. Ala ere pasta bera neutro dalako, ez? Claro, pasta bera... Gero, zen modutan, egongo da jentea, karbonara era ez zaiona gustatzen. Egongo da boloina suposatzen. Esto pentsetan, karbonara da nahi gustatzen. Bueno, baina pentsauta, zein izango gustatzen pasta txoixua eta
tomatia eta gaztakin. Eta arrautza guziak. Hori zautu baita. Hori klasiko handi bat, Hori, italiar arrautza guziak bai ez zabela jotzen, esaten zu. Arrautza guziak, proteina sartu behar zan modun baten, eta... Italiar bat, etorten bazan Euskal Herrira, 80. hamarkadan, da ikusten ditun hor, gure etxeko tomate gratinatuak, tomatia txoixua, gazta, arrautza egozia, netxean aragi birrindua bai botaten zan, dana batera, izango zaben, Euskal Herritarrok zelan asmatu doen pasta berri bat. Gurian bakarrik tomatia eta gazta botatzen. Bai? Gure etxeak eta... Beti txoixua. Hortan, holan garbia, eta bai, egia da, izeman etxea eta joten nintzen, han txoixua botatzen zioten. Baina, gure etxean garbia... Bada eguna domeketan, nire senarrak eskatzen dagoela, pasta tomatia eta txoixuak. Bai. Gaina, tomatia frigitxua holan potian etoten dana, txoixua bebai, da pasta dauen merkien holan motza, hori guztetan jarroa. Bueno, haizu. Ez dugu epatuko. Danetik egon behar da mundu honetan. Danetik egon behar da, eta haizu. Batzuk esatu, niri ere, bai, oso ondo, jantzazue pasta holan, baina intzazue zuen. Ze iritsiko da egun, saltuko dute ja pasta egozita honean, da ona ja saltzarekin da perotu bakarri marduzuna, ez? Seguro, ja asistitzen da, ez? Sigur, baiet. Bueno, lagunok, Sabat, hemen daukazue gure pasta oiasko eta barrengorriekin. Eta hau da, Zigor eta Patriziaren tamaina, eta hau da, Sabat oire aizolak behar duen energia harri jasotzeko. Hau guk, eta hau erdibana, Guk, ekusi eta txorienen zeiten duen, hau erdibana, biziontzako sobra. Hori da. Gero jonin bako nuke zerbait diten. Oiaskoa. Txo goxua. Ja, oiaskoa putxu bat. Da, bauka pesto ikutua. Baina ez dolan. Dana, pixkat, oiaskoa. Ono. Bai, hori da. Horein zu jarrituko duzula pasta eta... Nire bai, pasta erablikot, oiaskoa, gazta, eta tipula. Ez da horretu gehiagi. Vale. Honena, gurekin jarritzen duzue. Ointxe gatoz. Xabat, posik geratuko zara, ze gaur, erresta baten ordez bi. Oiaskoa eta pastakin bi errezeta oso goxo, bat astian zier jateko, bestia gehiago igual astebururetarako. Bai, hazin da. Botakotzut. Oiasko paparrai, oliba olioa, gatza eta oregano apur bat bota eta bi aldietatik plantxarein. Zartagin berian, berak gatza eta tipula erregozi gorritxu arte eta bitartean oiaskoa zatitxu eta gorde. Zartaginera gurina gehitxu, urtzen danean idin apur bat txigortu da oiasko saldagin da esnegainakin saltzai gorputza eman. Pasta egozi da saltzagin da oiaskoakin nahasi, eta gero gazta onduakin zerbitzatu. Beraz, lehengo pausua, pasta... Hau, izaten bazan pasta lehorra, 13-15 minutuan itxeko pasta ontsa ingo gauen, eta bitxartean oso azkara ingo dugunez bestia, saltza. Baina, honek bakarrik, 2-3 minutu bide ditxunez, gero utziko. Azkenengo momentuan, ez? Azkenengo momentuan, eta ontxere lehengo gauza izango da, oiaskoa, plantxan aitxia espeziaekin. Horretarako, zer abiliko dugun? Nola ez, urzanteren oliba olio extra virgina, dieta mediterraneoan zaporeak eta onuraz gozatzeko modurik onena eskaintzen dozkun oliba olioa, euneko naparra, eta, nahitaezko osagaia dieta mediterraneo baten kalitatea, zaporia eta osasuna bilatzen badituzu, ez? Azkenean guri gustatzen gatu, horre die gure sukaldiak, honek eskaintzen dozku aroma sorta, ederra, eta, plater paregabiak kosinatzeko. Azkenean, kosinatzea abentura bat da, eta kultura desberdinak ezagutzeko. Gaurkoan, kultura italiarra, plater osasuntxua, hementxe, pastakin eta oiaskoekin. Beraz, aukeratu, urzanteren oliba olio extra virgina. Eta hemen jarriko dugu. Olentzerotako opari moduan ere balio digu. Hori da. Beraz, hementxe, olixua ontxe. Prez dagoela, jarriko dugu bi oiasko papar, nik kasunetan paparra gaukeratu ditut, eta gatza piperbeltza, eta kasunetan bebai jarriko ditugu oregano apurtxo batekin. Bai, zer ez dugun esan, ez, Patri? Zer? Eman dugun petarda eta gero,
benetan, eskerrik asko atzoko egunagatik dirutza jaso genuen, horre hon zineten egun guztian zehar jendea deika, gainera nik hartu nuen telefono dei batek, zidan txorien egunero ikusten duela, eskerrik asko Maritxu, eta, bueno, posik, arro, gure atalaero, gure pusketa jarri duelako hontan, eta bueno, badakizu aukera dagoela oraindik, zuen atzoko egunean zerbait egaitik ezin izan zenuten zuen doaitz egin, oraindik aukera daukazu, Esan inbarra, no, Patrick. Atzokoa, benetan, unkigarri izan zen, eta lehen aipatu behar dugu lenguat ez da izerra. Hasi gara hemen, xabaten aizkora ikusita gara, ikusi gara, pixkat. Behartutako sinatzera zuzenien. Bueno, hemen, a ber, pasta daukaguntan eta proteinak. Hemen, jente asko galdera egiten dini, zu kirolari izan zen hortan, noiz jan behar da hau, kompetizioa baino lehenagoko egunean, ordu batzu lehenago. Bueno, egunean bertan badukaztu kompetizioa, gutxienez 3-4 ordu lehenago jan behar da. Azkenien digestioa ondo egin da jutea garrantzitsua da, eta gure glukosa mailak eta topera muskuluetan. Hor bat zegoen garai batean, modan jarretan da oraindik ez dakit egiten duten, hartzen zuen, dieta bat, zala, zuk igandean lasterketa baldin mazten edukan, harinauko igandia, astelena eta asteartea, 0 hidratuak. 0 hidrato? 0 hidrato. Hau da, zure muskuluak ustu. Entrenatu, zuk normalingo, beti azkenengo astean gutxiago entrenatzen da, Entrenatu, baina janaria dana izan behar da, barazkiak eta proteina bakarrik. Hau da, zure muskuluak ustu eta zentratzen duzu, tabako usten duena gero sentituko duenen antzeko lakoa behar bat, ze gaina, nekatuta da sentitzen da, eta gero azkenengo 3 egunetan, hidrato bat. Hartu eta jan, normal, ez hartu da bega, ezein ezer eseri eta benga, ekarri pasta eta arroza. Ez, neurrian, baina karga hidratuena. Hori bebai zigor, imaginatzot, kirola da nutrizioa munduan, tendentziak egon diela eta modak, ez? Bai, eta badago jende bat iten duela oraindik hori, Bai, Bai. Hene. Egia da, ez dakit, zuk esan duzuna, ez? Hemen badaude modak eta, baina hor, nik behintzat errespetatzen duana beti, bai da, bezperako egunean, oin, ez dakit, izan da Donostiko maratoia izan zen, da, bezperako egunean, hidratua jan, hau da, makarroia moduan, pasta moduan, baita zeratik ez lekaliak eta lan jan aldituzue, eta gero egunean bertan, segun noiz dan, nik, segama izkorri baten, goizeko 5 jaikitzen ditzen, eta arroz platerka da bajaten nuen, jakin da goizeko 9 lasterketa azten zala. Baina, 3-4 ordu lehenago gustatzen zitzea, gehien bat, nik arroza oso ondo juten zitzaialako, eta digestia ondo inda jutean aizen nulako lakoa. Ez da jun behar pisutxu. Hau da, batzuei 2 ordu lehenago janda ondo juten zaie, baina ezin da nahi da hartu gozaldu, eta ordu erdira jun bizikletan okorrik aiten. Horri izango zuen, hemen estarrian goraka janaria. Honena bakotzan gorputza ezagutzea, eta hori, entzutia, zure gorputzak hobeto onartzen baitu, elikagai batzuk, edo lehen jatia, edo batzuk bai baraua itxia, hori, azkenean, bakoitzan gorputza ezagutzea, eta adituen oharrak jarraitzea. Oso sartuta, esate, kirol batean, dietista bat hartzea ere kalterik, ez? Gaur egun jendeak entrenatzaile bat hartzen duen moduan, segatik ez norbait, beraien elikadura eta eramaten dira, ez? Eta horrek emango izu, energia. Eta, ikusen energia kontuak aipatu ditu honetan? Zigor, kontatu, aipatu. Laizter, plantxan egin jogu oiaskua oregano gatza eta piper baltzakin, eta ontxe oiaskuan sukuak eta, hementxe arrastuak hemen ditugula, hortxe erregoziko dugu tipula gozo bat eta berakatza bitxartian. Oiaskoa plantxaren dauela, zati txikitxotan, mostuko dugu, eta gero izango da, dana batera, olako, sasi bexamel antzerako bat itxia. Ruix bat eta... Bexamela. Bai, baina oiasko saldabotako otra. Bai. Bueno, badaude, hainbat errezeta kroketanak, Patrik Asteon dain duena, hartu eta erdia esnea, eta beste erdia oiasko salda bat, egiten baduzue, eta arrainan egiten baduzue, horako fundent batekin, erdia, arrai salda batena. Hau da, esnea erdia eta beste erdia. Eta horrek, benetan, ematen dio, intentsitatea eta oso dago. Bueno, bado hitzein da ero, Euskal elektrosukaldaritzan inguruan hitzeiten dator. Osea, kosinatzea teknoarekin, fondo? Ez. Hau, aipatu bendu hemen gainetik, baina justo aste honetan Julen Bazekin hitzeiten egon naiz,
eta Julen Bazek, Eneko Aspek eta Jon Sola ez dakit nola definitu. Artista. Hackerra esan behar nuez. Bueno, nik entzun daukadana berataz, Jon Solak nahi badu, lehengo pisuan bizita, olako aluminio paper poltsatxo zatitxo batekin, zazpigarre pisukoaren wifia hackeatu iten dizu. Bai, hau zan, Makiber ikusi duzu inoz? Bai. Bueno, Makiber moduko, baina euskalduna. Bueno, kontua da, honek egun batean Eneko Aspe, fizikaria, kontzala, Garena Jatetxearen kanpokaldian daukate Julian Larrearen eskultura bat, eskolaria, eta, bueno. Eta hau, tximista batek, hartuta erdibitu inzuen, ez? Eta horti, Julenekin hitz egiten, sukaldarekin honek Enekok, esazu, hori, energia hori ez da nola baliatu behar da zerbait, eta buelta bat eman zioten, dituzioten Joneri, eta Jon, zerbaitin behar du honekin, eta lehenengo frogak izatzen hartuta, elektrizia hartu bi korrote, saltxitxa bati, eta eskinetan bakarrik egiten. Bueno, bakero horri buelta gehiago eman zioten, eta lortu zuten da, holako, sandwichera bat, sandwicha egiteko gailu bat, jarri zizkioten bi plantxa, eta lortu zutena da, hartu hor kuiatxo bat, sartu kuiatxo lodia, eta 20 segunduan barrutik eina eta kanpotik gorrituak geratzea. 20 segundotan? 20 segunduan. Atera hortik eskua sartu eta hotza. Zer isa? Plantxa biak hotza. Indukzio bat izango bazan bezala, baina sandwicheran. Baina hobea oraindik. Eta hor frogak egiten, izan behar da egia da beraik esatu dute. Ez dugu frogain, hau sandwich batekin ze behar dute. Hor ura behar du. Produktuak, erabiltzen dituzten produktuak, haragia, barazkiak eta ura behar dute, ze hori da elektrizitatearen eramalea. Gauza, lehorrekin ez dute probatu. Baina kontua da, beraiek Donostin iaz aurkeztu zutela, hor gastronomikan, eta beraien sandwicherakin nahi zuten eramatea, holako Ferran Adriari eta Sifoiak inzien markak, horrek eskatu zioten prototipo bat eiteko, eta bidean puskatu zitzaien prototipoa. Erori zitzaien da, bueno, kontua da, ja horrekin, patentatu indutela, ze garrantzitsua dan zerbait patentatzea gaina holako, ze inori lehenago ez zaio okurritu hau, ez dago, beraio justien da, guazen begiratzera ber munduan badago nolako zerbait. Ez dago ino. Andoni Luis Adurizek esan zuen, hau nola etzain niri lehenago okurritu. Hain gauza simpliak... Aputxo bat enbidixaz, Enbidixaz, bai, hori da. Gauza askotan, gauza simpliak, Patri, jenteak, ez dira buelta bat ematen, esaten, hori ez da, ez imaz. Bueno, hor, gaur, gaina, lehen telefonoz Julenekin egonez hitz egiten, Andreak eta biok ara jutean edo jaten da, esan dio, zigor. Ja, ari dira, hemen, Zeller de Can Rokakoak eta bialdu diegu, Adrian Anaiari bialdu diegu, frogak egiten ari dira, bialdu diegu prototipo batzuk, eta asmoa da, aurtengo otzailerako, alba da, zerbait aurkeztu ahal izatea, ofizial moduan. Beraz, hori ataratzen da, hacker bat, zientzilari bat, eta sukaldari bat, elkartze itxusunean. Bai. Polizia esan enteratu, hau honek batu ziela, eta utzin zuen aurrera joaten, eta bapatean behira ze gauza egin duten. Bitxu. Benetan, proiektu politxa, ikusiko zelan jarraitzen dago. Hemen urte batzu barro, hemen txorieneko gailuen artean, Patri, agian, akaso, eta, baina, programa bakizu zen bat askartuko zen? Pentsau, berrogeita mar edo... minutuko saio badaukagu, izango zen, 5 minutuko saioa. Bueno, sartuko txuleta hemen, eta listo. 20 segunduan egin da, sartuko dugu hemen espagetiak, eta egin da, eta, hala, hau, maian plateran jarri, eta jatera, esan dagoa, gauza batzuekin, orain frogak egiten ari dira, baina, Euskal Herrian la gente azkarra, eta patente batzuk eta ez dira bakarrak, badaude hemen astikoak derion. Zigora, kontatu errezeta, bai, parkatu. Errezetia. Mozionatu nahiz da, parkatu. Sandwichera gora eta sandwichera bera. Bai. Elkartza dituzunean, gurina, irina, eta oi asko salda eta esne gaina, atalatzen gatzu olako saltza lodi bat. Hementxe testuriakin jolasteko, aldo zuen likidoa, gutxinaka bota. Ez bota dana bateraz, ezkenean, finei geratzen zaigu gero. Hori da, zuek joango zarien eurtzen nik bebai, gazta bota dotzat, saltziai berai, eta gero, harintzia nahi badugu bebai, egosketako urakin bebai, harintzeko prest. Berez, horrei geratzen dako, minututxo baten, dana elkartuko,
Eta hau izango zen olako, oi asko karbonara osasuntxu bat, bueno, osasuntxu... Bueno, gero jakin da... Esan dugu, azte bururako... Baina, Patri, ez da berdina. Hau jan, eta ero bulego batean, ordenailu baten aurrean, esertzea, ero audioteknikari bat horre esertzen da moduan lasai egotea. Utzi audioteknikaria lasai, A ber, esan dut hori, ero lantaldeko beste donor esan halko nuken bezala, Azkenean, hemen, bueno, egia da. A ber, kamara bat ezin, ibiltzen hortik alde batetik bestera, hor daude, geldi, eta bere lana, ezagututa hauek nortzu diren gainera, ziur, alde batetik bestera muitzen eta gustura gongo ziren, baina gure audioteknikaria beregatik izango bazan mikroiskutu batekin hemen jongo zan, bere pertigarekin hemen gu gainean, noizi hemen sartu ingo zan, pertiga ikusiko zenuten, hori behin bainoetan ikusi izan dira, zate, gazapo horietan gaitzen zuen. Zigoratela, plater sakon bat, horako bardina egoten bada? Vale, primeran. Bueno, esaten, astikoek asmatu dute esturioia gaztetan ea harra ero emea den katxar batekin jakin aldute. Hori garrantzitsua dela. Gero tuteran badago beste enpresa bat olioak birziklatu eta horiekin eta kosmetikoak eta itxeko eta teknika garatu duena. Hori ere patentatuta Euskal Herrian. Eta Neikerrek Gasteizen patata, euskal patatak hemen, patata ezberdinak eta batuz da, eindakoak ere badauzkagu, eta hor dau sorba patata, bat aipatzearen, eta, Euskal Herrian, herri txikia gara, baina, jente aparta dugu. Bai, jente askarra da, benetan talentuz betia. Hori. Gu, batetik amarrera bostian gauz. Guez gaude tartean, guri esatu. Hori da. Baina eskerrak Euskal Herrian talentu ona daukagula da kristoneko kanteria. Hementxe, gu ez gara apartak izango, baina betxu gaur inditzugu bi pasta da oiasko plater goxo, beraz, ez da gutxi, zigor. Ez. Eta gero esango dute, pasta edo no egiten da, baina holan, eta holan, hau dira elegantiak. Claro. Aldatzeko, egia da, probatu ditzazue. Hau bertan oso gozua daula, eta honek itxura benetan ederra dauka. Orduan, tomatearekin oso ondo dago, karbonara eran oso ona dago, baina atera gaitezen hortik, guk eben txorienen ideia bat baino gehiago eman dizugu, pasta modu ezberdinetan jartzeko, eta, hemen dauzkazue bi gehiago, kirolari bideratuta, hori da. Eskaera jarraituz. Hori da, koiaratxo bat olan oiasko puxketa batzuk hartzeko. Ni sarrezka getatzen gugu naiz. Vale. Eta, holaxe, betxu ze errex eta ze goxo inditzugun momentutxo baten. Nik gazta, berrexi gabe kopixakotzu, kolore apurtxo baten duteko. Bestala, bere galbaka gutako zete, baina, Oliva olio, extra virgina holan, txorrotatxo bat. Eta, beti niri gustatzen jat. Piper beltza. Piper beltza, freskua motatzea. Berez, hemen, gure, oiaskoa, pasta oiaskoarekin hobetu izan da. Ze batzuk itxen dago, Pasta platerak eta eskaintza dituznean, batzuk izaten da aragixa pastakin, da beste batzuk pasta aragixakin. Batzutan aragia hori pusketa bat, bi aurkitzen dozku. Zo ez leku batzutara da, karbonara da, Honek xerra bat irubiarraken egin jaue 4 pertsonatako. Baina garbian izutelako. Una biteli. Erra. Lagunok, honekin, gu oporretan goaz. Zuek, ondo espatu gabonak, olentzer hori opari pilia bat eskatu, urte berria fenomeno hasi, ondo bukatu, eta gero, gu urtarrilean bueltan gara. Eta batez be, taluak jan, eta loterixa tokatzen bagatzue, akordau, apitxo bat, zigoritur eta patentzia biteli, hemen egongo dira zuen dirua jasoteko prest. Ondo zan, eta bizter arte, agur!